Apa etxenaz, eta hemen gauz, berrezen, dire bizitokizien, Marquesako parke honetan, eta bueno, udaletxien parke honetan, eta, bueno, nire bizipena kontatzea da. Zeuk kantu batian esatu zenduan, izar bat izan nahi zuen. Rokaren errege, milioika milesle, distirarik ejatzu falta. Bueno, egiz izan, hombre, ez da, nik aldoten nahi jot, hori kantu hori bai horra bat kontatzea dut, jende asko doizela izar izetera eta askotan golpe handiz hartzen da dela, ez? Eta nik uste dut hobe dela hankain urrian erun eta eguneroko gauzakin, apurka-apurka egitea gauzak, ez? Da, bueno, distiri falta, ez da egin. Niretzako gauzak ondo jotaz, edo alegintzen da bintzetan likita betuen gauzak egiten eta horregaz noi aurrera, ez? Unibertsuan izar handizeak txikisa baino urte gutxia bizitia. Txikisa luzaro irautun dabe. Murrian me bai? Hori ez do jakin. Bueno, igual bai, ez? Azkenien nik uste dut artista txikisek edo artista ertainak ilusio gehiago egiten dugu gauzak, ez? Behin puntu oso altu batera altzen zarenien, igual ez teko zuz meta barrizek edo ez teko zu beste helburu berrizek edo ez teko zu nora iritsi, ez? Eta beti txikizi zaren bitartien beti ikusi apurtxoa gora hori goteko aukera, ez? Horren, igual horrek emototzu jarraitzeko indarra, ez? Patagonia Konkiz telebista, ze sentsazio geratu jatzu horrendan anostian? Hombre, ostien, ez dakit, han egona zen bitartien oso ona, ez? Eixen da esperientzi bat denebana uste biziat izango nebana, eta egiz esan joitzela da, ez? Gero bueltan etortzeakoen da, telebistan ikusteakoen ja desberdin egiten da, eta bueno, apura penakin gelditunaz, ez? Nik gure izan nebana bizi eta azkenik lezino baten ondorioz etorri behar izeti etxera, gogorra izan da, ez? Baina orokorrian oso guztua. Esperientzia atzean geratuko zan zuretzako, denbora pasadalako, baina oharkabean ez da pasa. Ez, egiz izan gauzak asko aldatzen di, ez? Han ni bi aste honitzen oso aislaute, oso desberdin ikuste da gauzak hori, eta bizipen horren balio izan dozte bizitzai beste ikuspuntu bat emoteko, ez? Eta gero bai, ikusten da kaleti zauzenien, azkenengo bi hilabetetan ez dago beste konversazio hori jentiaz, ez? Danak esaten da barriña iburuz ikiosti berba, da, oina pixka kalmau da, ja, kalien geratu nazen ez ja apura kalmau da, ja. Zelan da etxen eguneroko bizitza? Hombre, hori momentuan lana eta lana, ez? Zorionez lana topa hone handik etorrita gero, eta lanien nabil, eta, tarteka, kirola apur batei, nahiko neukera baina gutxi hau, zesteko denpora askorik, eta, beste tarte batzutan, gitarra hartu eta lan da lan, ez? Da, azte burutan parranda larrei, azken aldixen. Ingenieritza ikasten hasi zinean, laga duan proba egin behar da. Bai, nik beti izatot ingenieritza bari junitzela unibertsitateko bizitza ikastera. Egiz esan, gauza askorik nebanein, gero balio izan dozten apur bat burua modulatzeko, eta gero modulua egin eban, eta ja modulua bai aproba neban, eta hor apur bat bizitzan beste norabide bat hartu nahan, ez? Baina egiz esan hori Patagoniatik etorren nazenien aldaketa izugarri emotza bizitzai, eta apur bat beste gabatera ikustetan gauzak. Orduen ikustu dira bizitzako etapak, ez? Eta, oin hor nabil, oin lanien hau, da, gustora, baina hor nabil aleginetan funtzionari izateko aukera baldin badeko da, ez? Oposaketak eta prestatzen, eta, Oposaketak zertarako? Ibilinaz, udaletxetan mantenimentu lanetan edora dibiltzeko, eta gero Euskal Jaurlaritzako subalterno plazetarako aurkeztunaz, gainditu dudaz, da, listetan egongo naz, eta aukerari baldin badau, Musika be ikasi izenduan, txikitatik, eta bizi bat ez duzta. Bai, horreko inoa esan urte batzuk, aparte itxinean, umetan solfeo, dakoruen eta ibili nintzen, eta gero 13-14 urtekin hasi nintzen barriro apurrat, bajo ikesten, kuadriako lagunekin taldia sortu, eta
Eta horra hasi nintzen apur bat barriro, ez? Eta, hombre, ez dut ikasi hola gain beste klasetan ajun, gehiago izena zen nire kabuz ikastekue, baina, bueno, horretan jarraitzen dut, ez? Nire badaru edaz, ja 12 urte ja musika honetan, musika mundu sartute eta guztua, ez da jarraitzeko asmoa. Hemen jokan ziurrez idakizu, baina igual bakarrik igotzeko asmoa esinatokira, ez da? Bai, bueno, probaren bat egitekotan hau, Badiozu, Patagoniatik etorren hasenik gauzak asko aldatzeko gugu sartu diat, eta berez eukidoan taldie disolo hau eta gurotoin bakarrik probatu, akustiko eran ia zelan ateratzen da. Eta kontzerturen bateo emon, aprobai, eta ikusiko dia aurrerantzi nola jarraituko da, edo ez da gitu, ez da ziur. Ze musika entzuten hau etxek? Bera, etxean dagoanean, kotxean doianean edo parrandan ateratzen danean? Egiz esan, oin momentuen nabil entzuten, ez gauza asko zer dien bez, bajatzetaz rekopilatorio desberdinek internetetik musika akustikoan inguruen, jendiak egindako rekopilatorizuk, eta hori nabil entzuten gauza asko gitarra akustiko eta hotxakin bakarrik, orduen kantu asko ez dakit zer dien bez, ez dakit noren arien bez, eta nahi dut hori ez, apur bat musika komertziala, musika ezagunetik aldendu eta apur bat beste erabateko musika entzuten ari ez, baina, hombre, danetik entzuten ez. Gauza barri asko eta klasikoak bai bastante. Ez dut jokan bizikletia galdetu mitzut. Bueno, aurten ondin jokan hasibili askorik, baina, bizikletia niretzako pasan urtien ari segon ditzera lan barik, egunero bateratzen ditzen bizikletan, egun askotan igual goizin beratziak aldera urten eta jateko batzien sartu, eta hartzaldeko laurek arte daula behintzen etxea heltzen, da egune da piku kilometro egin, da lasai pasau, eta asko gustatzen jate, ez? Baina, Patagoniatik etibarren azenien, Bizkarreko arazuaz eta hori lanien hasina zela eta azte gurtan parranda larrei jotela, ez tekot asti askorik ibiltzeko, ez? Baina, udabarriz ja ikusten da guraldiz ebe hobetzen hasi dela eta udabarriz batera azten azte gurtan bitzen ibiltzen. Ama gauza bat eskatu duzta, etxera gombinatzeko, zer antzun jungora zela, kafe eder bat ipitxe bada, edo, amarretako enprema eta bada, ipini da izela txorizo eta gaztai pizkat eta arda vapor bateaz, eta guztora jungoraz. Eskerrik asko. Vale.